zorionak garaile Lizarra klasiko honetan, 2 edizio eta 2 garaipen danenarentzat. Txirrindulari bigilatua izango zinela bagenekigun, gainera bat dortsalarekin are referentzia handiagoa zinen, baina erraz batean irabazi duzu. Bai, mila esker. Hoi da, lehengo urten ere karrera irabazi genuen, eta gaurkan batzen bakerekin atera naiz. Eta hori beti presio gehiago emate dizuz, jendeak ikusi dizu, bat dortsalarekin, eta esate dute, hau jarraitzeko errua ona izango da, baina oso indartsu sentitu geha, karrera guztien zehar, taldekide kriston lan egin dute. Korteak izen, eskapaetan sartzen, eta haien garipena ere izan da. Lezaunen ja mugitu zarete, ez zen lasterketa bereziki gogorra, lezaunetara amainak izan da ere, baina gogortasun daikoa bazeukan lasterketa purtzeko. Hoi da, genekin, hasiera guztia oso lasai ez, baina azkarra zen, ezan gogorra eta bi portu horretan alik eta indartsuen jutea saiatu behar ginen, eta hori da egin dugu dana, lezaun muru, eraule eta muru enkadenatzen zirenez, alik eta indartsu azkarren jun behar ginen, taldeak mozteko eta bakarrik heltzen saiatzeko. Zorionak, Luka. Mila esker.